Grabatzen ari garen unean gaueko 9:43 minutu igaro diren honetan, herenegun egin zen ofizial Robin Lenormand Realeko erdiko atzelari ohiak Atletico Madrilen jokatuko duela datorren denboraldian. Jada aurretik zurrumurru asko zeuden, baina herenegun baieztatu zen, herenegun atera zuten bi taldeek komunikatua, eta honen bestez gaur Kirolunea kanal honetan Robin Lenormanden inguruan hitz egingo dugu, batetik noski Realean eduki duen ibilbidea aztertuko dugu, eta bestetik berriz, Lenormanen ondoren Realak erdiko atzealdearen postu horretan zer egin dezakeen fitxatu, arrobitik hartu, ikusiko da zer egiten duen Roberto Olabek gidatzen duen kirol zuzendaritza taldeak. Beno, Robin Lenormand 1986ko azaroaren 11an jaio zen, Pabun 27 urte ditu, 87 luze, 80 kilo, eta Realak 80 kilo esan, eta 40 milioiengatik saldu dio Atletico Madrili. Beraz, esan daiteke, ekonomikoki operazio ona izan dela Aperri baik atera duena alde honetatik. Bestaldetik berriz, Realarentzat hutsune oso garrantzitsua da. Robin Lenormand azken lau bost denboralditan Imanolentzat ezinbestekoa izan den pieza izan da. Gaurkoan ere ikusten genuen, grabatu duten bideo horretan, atera dituzten argazkietan, ez Imanolen aurpegia, kezka aurpegia, batez ere, Robin Lenormand bezalako jokalari bat taldetik joatea ez delako inoren gustokoa izaten. Pixka bat Lenormanden ibilbidea aztertuko dugu Realean. Beno, Lenormand Realera 2016 urtean iritsi zen, aurretik Stade Brestoiseko arrobian ibilia zen, baina Realak 2016-17 denboraldian fitxatu zuen, 3 denboraldi egin zituen bigarren taldean, Sansen. Lehen denboraldian 26 norgehiagoka jokatu eta gol bat, bigarren denboraldian 38 norgehiagoka jokatu eta 2 gol, eta hirugarren denboraldian 18 norgehiagoka jokatu eta gol bat. Eta denboraldi horretan bertan, 2018-19 denboraldian, lehen taldearekin egin zuen debuta bretoiak, Betisen aurka Benito Villamarin futbol zelaian izan zen hori, eta, beno, erdiko atzelari altua, normala den bezala buruz ondo joan ohi dena, gainera buruz bai defenditzerako garaian eta bai erasoko erdiraketetan eta asko errematatzen duen jokalari horietakoa da Lenormand, eta baldintzak bazituen hasieratik lehen taldearekin debuta egiteko. 2019-20 denboraldian jada erabat asentatu zen Imanolekin, 39 norgehiagoka jokatu zituen denboraldian zehar eta 2 gol sartu. Urrengo denboraldian 2020-21 43 norgehiagoka jokatu zituen, golik ez zuen sartu orduan. 2021-22an 48 norgehiagoka eta 2 gol, eta hor gainera 2020-21 denboraldi horretan errege kopa entzutetsu hori irabazi zuen Realarekin, eta bertako eroietakoa da, zalantzari gabe, Robin Lenormand. Eta azken bi denboraldietan ere 41 eta 43 norgehiagoka jokatuta urrenez urren, Imanolentzat esan dugun bezala erdiko atzelari oso ziurra. Beno, oraindik ere baditu hankazulo batzuk, ez, tarteka arean behar bada gehiegi heltzen die jokalariei, hori askotan epaiek ez dute barkatu hori izan, baina inbeste bultzaka da eta egoten dira area barruan, Lenormandenak ere pasatzen uzten dituztela, eta alde horretatik Bretoia baldintza guztiak dituen jokalaria da. Ikusi beharko da orainea Atletico Madrid bezalako talde batean, ez, Realarekin alderatuta oso jokamolde ezberdina duen taldea da, askoz ere atzealde sendoagoa du, hor askotan Simeonek 3 erdiko atzelarirekin jokatzen du, eta Lenormand 2rekin jokatzera ohituta dago. Ikusiko dugu horretara nola egokitzen den, oraindik ere
badu denbora Atletico Madrilekin denboraldi hasi aurretik, ja, oraindik ere egokitzeko eta sisteman bere kide berriak ezagutzeko. Baina horixe, pena batez ere Atletico Madrilera joan dela, ez? Arrazoi ugari kausa, ez da, zale txuri urdin batek, bere jokalari batek edukitzea, edo taldetik noizbait irten behar bada, edukitzea nahi duen lekua Atletico Madrid, baina Lenormanek berak hori erabaki du, eta Realak jokalari askorekin egin ohi duen bezala edo ia guztiekin, taldean egon nahi ez duenak edo beste zerbait bilatu nahi duenak, atea zabalik dauka eta ez dago inongo arazorik taldeak aurrera jarraituko baitu. Orain Lenormanen ondorengoa aztertu behar dugu. Beno, hor daude, Jon Pacheco, jada bastandarrak 3-4 urte badaramazki, ate joka Imanolekin ere minutu asko jokatua da, askotan hasieratik gainera, beste alde batetik berriz Jon Martin, lehen urtean Sansen, minutu dezente jokatu zituen jokalaria, Imanolekin ere 37. jardunaldian Betisen aurka debuta egin zuen, beraz Imanolek ere konfiantza handia duen jokalaria da Jon Martin, eta gero, bestea merkatuan dago, Aritz ere hortxe dago, Igor Zubeldia are titularragoa izango da orain, Igor Zubeldia ez dut aipatu ere egingo, ez? Robin Lenormanekin azken 3 denboraldietan erabat Realaren erdiko atzealde horretan asentatu dena Azkoitiarra, eta gero merkatua dago. Nik uste Realak erdiko atzelari bat fitxatzeko, espaldin bada jokalari veterano bat, pare bat urtetarako edo datorrena, nik uste orain Realak 26, 27, 28 urteko jokalari bat ez duela fitxatuko, eta are gutxiago 20-24 bitarteko jokalari bat, ez? Nik uste fitxatzekotan 32 urtetik ere gorako jokalari bat fitxatuko duela erdiko atzealde postu horretarako, baina hori, kirol zuzendaritzaren erabakia da, ikusi beharko da, ea zer erabakitzen dute, baina niri pertsonalki iruditzen zait, Realak erdiko atzelari postu hori nahiko ongi beteta duela, eta aurten inoiz baino gehiago beste askotan egin izan ohi den bezala, Arrobiarengan apustu egiteko unea dela. Baina hori nire iritzia da. Hauxe beraz, esan beharrekoa, Robin Lenorman Atletico Madrilera doa, urrengo bideoa fitxaketa baten inguruan izango da, kasu honetan Javi Lopezen inguruan, ezkerregaleko jokalariak gaur aurkeztu baitute anoetan, eta horixe bideo honetan esan beharrekoa. Urrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.